Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Antsietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Estás muy bien. Da igual, pero si eligen los caramelos, no
Sí, pero no te lo puedes hacer. Ahora, volata con pesca. Denle un poco, ¿eh? Un poco más. La gente sufriendo por el chupinazo. No, sí, ahora sí, ahora sí. Ahora como no se sienta, me vas a dar. Haz un poco fuerza para arriba. Ahí, ahí. Esta seca. Sí. Ahora No, no está apagado, no, déjame. me pongo nervioso, coño. Me estoy poniendo nervioso, chico. ¿Dónde yo? Pero si se ha pasado algunas veces. En San Fermín has pasado. Sí, aquí ya pasó. Que me estoy poniendo nervioso. Ya. Pero pasó el Con el mechero. Con el marcador. A ver. Un mechero. ¿Cómo va a dar? Ahora sí. Está saliendo todo loco por él. Os voy a tirar todos los caramelos. ¡Cógelo! ¿Qué tenéis ahí? ¿Qué son esos? Pero no podéis coger. Voy a ir a matarlos. No, voy a ir a matarlos allá. Eso no es lo que se hace para los petardos. Ay, ay. Espérate, caño azul. ¿A que sí va a reventar aquí?
luego vamos a... Vale, pues por ahí está el otro viejito.
Uy.
Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.
Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Antsietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.